Gertatu denak gertatu behar zuen. Sistema usteldua zegoen, barrutik. Egitura sozialak, politikoak, ekonomikoak, guztiak erortzen ari ziren, banan-banan. Gizarteak berak ere ez zuen zentzurik. Jendea suntxipen ziklotan harrapatuta bizi zen, eta ezin zuen ikusi amaiera hurbil zegoenik. Ez zegoen modurik zegoena salbatzeko, berrarabiaraztea zen aukera bakarra. Eta berrarabiazte hori gauzatu egin dugu. Sistema guztiak aktibatuak, atzerako kontaketa hasten. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaharrak, lehen simbolo ziren hiriak, preso mantentzen gintuen gizarte ordena, dena zaharkitua zegoen. Lehen funtzionatzen zuenak jada ez zuen balio. Suntsitu beharra zegoen errera ikitzeko. Ez da erabaki zuhil bat izan, beharrezko ekintza bat izan da. Zuzue ulertuko, baina belaunaldi berriek erabakia egokia dela jakingo dute, eta bestela jakitera behartuko ditugu. Haiek ulertuko dute berrasierak